egun euskaraz bizi nahi dut, ta gauza bera egin dezakezu zuk. Euskaraz bizi nahi dut goizean goizik, ez da amets bat nire nahi ala baizik. Etxean kalean, lanean lagun artean. Kaixo, egun on guztioi eta ongi etorri udaberriko jaialdira. Jaialdi honetan denetatik izango dugu txirulariak, bibolin joleak, bertsolariak, bideo bat, sari banaketa, karaoke orokorra. Espero dugu zuon gustuko izatea eta primera pasatzea, ilusio handiz prestatutako ekitaldia baita. Gogoratu zuen jarrera oso garrantzitsua dela jaialdia ondo jateko, beraz, mesedez, isiltasun pixka bat eta respetatu. Eskerrik asko eta disfrutatu. Esan beharko dut, ta hasiko gara bela, haze jendetza ikusten dudan, ezin ziteken bestela, gela honetan sartu zaituzte, sardinak latan bezala, jakin lehioak irekiezean, ilo egingo garela. I
klaseak, zuen ertzean irakasleak, haze serio poseak, ta zuek berriz hemen eseita, eta galduta klaseak, hauek ekarri ote dituzte latigo luze-luzeak. Hainbeste marmar bertso ostean, zaila da isiltzeaino, bertso saio bat entzuteko gaur ekarriak oneraino. Bertsoa ez da igual gustoko, igual zuentzat engaino, baina hobea izango da mateko klase bat baino. Jakin ezazuk sudurrean sartu, eta ala jotzen nula. Hemen aurpegi ezagun pila ikusten dut, ez da burla. Lehen adarra jotzen zuidaten, jodezatela txirula. Gu
banatzen ditu sari batzuk euskeraren aldean egiten duen altzan dagoen talde bada eta PowerPoint lehiaketa bat antolatu zuten kursoaren hasieran. PowerPoint lehiaketa horretan parte hartu dute Altza, Herrera, Larratxon dauden ikastetxe guztiak. Eta irabazi dute PowerPoint lehiaketa sumea da,
baina gusto eta maitasun handiz egindako PowerPoint hori ikusiko dugu. Hemengo bi ikasle, tablet bat oparitu diete eta beste bat institutua. Mesedez, igo tableta eta sariak azutera, Oiana Breda. Ay, por añarte
zilu ez bit lehenengo maiakoa. Bukatzeko, egoi, etorriko zain egu, bere puntuarekin eta erantzungo dio Jon Martinez. Lehiaren 2 minuetan joko ditugu, gero handerre bere obra batzuko du, eta gero ni nire batekin bukatuko ez. Eta espero dugu zuen guztoko izan.
dagoena. Espero dut zuen gustukoa izatea.
ikusiko dugu, bale? Gehiago. Jorge Lorenzo. Zer? Sintxan, guztaren zai. Ikusita soinu aldetikan problema dugu ditugula, hirugarrenak Sintxarekin gedituko gara. Deitu jozue Oianari. Patxi! Horein Oiana Andorrenien isildu bestela atiko du segitua. Bale, orduan, Oiana saiatuko da asmatzen ze personaje den. Eta nik emango dizkiot pistak. Ikusiko dut aber lagundu edo despistatu. Erresa izan alda erabakitzea. Pixka bat kosta zaigu denak isiltzea. Bueno, nik asmatzeko behar dut laguntza. Bueno, nere alegina ez da izango hutsa. Zer da animalia edota pertsona. Pertsona bat data du edukaziona. Orduan seguruna neska izango da. Arrazoik ez duzu izango gerora. Orduan gizona alda hain edukatua. Gizon deitzea degu gauz delikatua. Orduan mutil gaztea zuleno bezala. Nik uste dut aspaldi pasatu nintzela. Bueno, beraz zergatik degu ezaguna. Oso ezaguna da bere ikuskizuna. Gai ikuskizun hori telebistan alda. Bai, ura ikusten aspalditik gara. Zer da ETV3 edo Telecinco. ETV baten dago orain ta betiko. Lana egiten du berak orduan euskaraz. Bai, baina berak daki katalunieraz. Marrazki bizidun bat ez da bai izango. Pixkanaka hurbiltzen ari zara ondo. Tatora emun zuen gustoko aldaba. Delikatua dela esaten ari gara. Guaindik garpikatua ematen aldute. Hauek ezagutzerik etzazula uste. Sintxanek ere igual katuren bat bazun. Batean etzera joan oso urrun. Asmatu egin duzu beraz zorionak. Hainbeste gazte eta hain txintxo, ez dut ikusi sekula. Kantuak gero esango digu, altzak bihotzik ez dula. Altzak bihotzik
Pozik ez dula. Muy